Ba, hemen txagokazu mikrofonoa gure plato txikia beraz. Imanol Epelde nahi duzunean aurrera. Nahi duzunean, zerbait sartu zait begian. Hortxe. Hemen eta orain, amets bat edukitzeaz gain, biziko zara, biziko zaitut, iragarki batean bezail dirain. Klik bakar batera eduki dezazun, paradisua zain. Eta ez dago esan beharrik etorkizuneko planak egitea, ez da beste orain bat bizitzeko planak egitea besterik. Hei, begira etorkizunari, begira klik botoiari, begira. Orain ez duzu zoriontsu sentitu behar. Ez kezkatu, izango zara bihar. Eta iragarki batek ez dut uste sekula esango dizunik, zeure burua onartzetik hasi behar duzunik. Ez gaituzte nahi ihintz gaineko freskuran oinutsik. Ez gaituzte nahi ispiluaren aurrean dantzan bilutsik, ez gaituzte nahi pozik. Beti gehiago eta gehiago eta gehiago eta gehiago lortu nahian baizik. Nahi gaituzte argalago, ederrago, beltzaranago indarrean. Garenarekin eta daukagunarekin konformatzen ikasi beharrean. Bala, argala, konbentzionala, patxala, benetan diot eder zaudela zauden bezala. Zu zara, bakarra zara, bakarrak gara. Eta ez dago esan beharrik, eder egoteko ez daukagu oreztak eta pekak disimulatzen ibili beharrik. Babes bat, lastan bat, eskutik helduko gaituen lagun bat, paseoan eramango gaituena norabait, abesti bat kantatzea kapela, edo istorioak entzutea maite mintzea. Momentu hau, begirada bat, ez dugu besterik behar. Ez du besterik behar. Bai,